Donostia, San Sebastián, es una ciudad que es bien conocida por ser una ciudad de cine. Lo que quizás es menos conocido es que además San Sebastián es una ciudad de ciencia. Y lo que nosotros intentamos es que además esa cinefilia que ha permeado en gran parte de la ciudad de San Sebastián, que exista también lo equivalente que podríamos llamar cienciafilia. Y es que en los últimos 20 años ha habido un enorme crecimiento y una proliferación de centros de investigación que están haciendo investigación científica a muy alto nivel. En Donostia ahora mismo hay aproximadamente 4.000 investigadores científicos. Es una media aproximadamente de 20 investigadores por cada 1.000 habitantes que hay en la ciudad. Los países que mayor número de científicos tienen, que son por ejemplo Israel, son 8 científicos por cada 1.000 habitantes. Zientzia eta zinemaren arteko harremana eske hasieratik dator. Hau da, zinema ba asmakizun zientifiko bat da. Orain dela 4 urte, Euskadiko Filmategia eta DIPC zinema eta zientziari buruzko ziklo bat antolatu genuen, eta gure lehendabiziko helburua zen kultura zinematografikoa transmititzea, baina baita ere kultura zientifikoa transmititzea. 2019an 4.000 ikusle etorri ziren, ez? Bilbora eta Donostira, ez? Han egiten baititugu gure emanaldia. Zinemaldiak urte asko daramatza aurrei zinema gerturatzen, belodromotako saio hauekin, eta orduan, ba, filmategiarekin batera, DIPC-ek eta zinemaldiak, nahi izan genuena izan zen, bueno, ba, aprobetxatu, ba, saio horiek aurrei zinemaren eskutik zientzia ere hurbiltzeko. En nuestro caso, estamos trabajando alrededor de la ciencia y especialmente para transmitir a los niños todos los conocimientos posibles y toda la emoción que tiene que ver con el mundo de la ciencia. Ia zegin genuen lehendabiziko esperientzia, aurrez beteta zegoen belodromoa, umeak gozatzen. Eta aurten bigarren edizioa zana, bueno, ba, ikastetxeetan izan da, belodromoa ikastetxeetan deitu genion, eta aukeratutako pelikula izan da Harrapatu Bandera. Gaztelerazko filma bat da, eta lehenengo gauza euskeratzea izan zen. DIPC-ek egiten duena da, aukeratzen du zientzialari bat pelikula hori aurkezteko. Kaixo lagunok, Eneko Aspenaz, fisikaria, Stanfordeko Unibertsitatean eta NASA-n egiten dut lan. Ba, ikastetxek aurten batez ere oso kontentu zeuden. Hain urte berezia izan da eskaini genien alare aukera gozatzeko saio hauetaz. Eskatu genizkien adibidez, ba, egin zitzatela eskulanak, batzuk kohete batzuk egin zituzten, marrazkiak, marrazki pilo bat bidali dizkigute, zoragarriak, bideoak ere egin dizkigute, eta esan genien gainera, zalantzaren bat baldin bazaukaten, pelikula ikusi ondoren, pelikula anagertzen zen edozein eduki zientifikoaren inguruan edo, hortxe zeukatela gure gomidatu Eneko Aspe, eta egiteko beraie galderak. Kaixo, Eneko! Nolan iritsi zinen lasan lan egitera? Zeintzen dira zure planeta gustukoenak? Azkenean, naiz eta bakoitzak bereiei ikasien lan ikusi behar izan duen pelikula, iatzi 1200 gora aurrek ikusi dute pelikula, denera 52 ikastetxek edo parte hartu dute, beraz, nahiko zenbaki politiak izan ditugu aurten. Datorren urtean, ahal baldin badugu eta espero dugu horrela izatea, berriro belodromora joango gea, zinemaren eskutik zientzia aurrei hurbiltzen.